urte desente dara mazuia musikagintzan. Ze espero duzu etorkizunaz? Bueno, kantu onak egitea, jangoiko gura badago. Orain jende aurrian da inoiz, baina hobeto pasatzen dut, estudioan ere bai. Uste dut zeozer ikasi dudala hortan, eta ikusten dut eman dezakedala pausutxo bat aurrera. Intzena biarrai ezarren gurutzak galdu da galdua hautsi dan fora eta mila ispilutan multiplikatua ez naiz azken irudia zabatua baino Zipristinatuz beko gila eta usterrez laberintoaren harri txintxarretan zauritzen ideoin Virginia Nik honetan dihardut, nire pasioa da, eta honek erredimitzen gaitu pixkat, musikak, bai.